EHUk 182 milioi euroko inbertsioa eskatu du degradazioa atzeraezina saiesteko asmoz. Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak asteazken honetan eginiko agerraldian aurreratu du Eusko Legebiltzarreko Zientzia, Unibertsitateak eta Berrikuntza Batzordeari aurkeztuko dioten premien katalogazioa. Bertan islatu dute diru kantitate horren beharra dutela funtsezko zerbitzuen maila mantendu ahal izateko. Dokumentu honek eztabaida atzera ere inoiz atera behar ez zuen lekura bueltatuko dela espero du Bengoetxeak unibertsitatearen esparrura alegia. Nafarroako ikasleen 94%k eskolan inoiz jazarpena jasan izana plazaratu du. Halaxe islatu du hezkuntzan ahultasun emozionalari eta indarrari buruz eginiko lehen ikerketan. Beraz, bi ikasletik batek jazarpen fisiko, hitzezko, sozial edo psikologikoa bizi izan duela baieztatu du. Lehen hezkuntzako, 5. eta 6. mailako, DBH-ko, batxilergoko eta lanbide heziketako 3.410 ikasleren eta 1.481 irakasleren hitzak jaso ditu azterketak, lagina borondatezkoa eta anonimoak izan delarik. Larrabetzuko 5 bizilagunek 3.000 euroko isunak jaso dituzte pasaden irailaren 3an Espainiako bueltaren aurka eginiko protesten harira. Guztira, 19 lagun identifikatu zituen ertzaintzak mobilizazio horretan, Israel Premier Tech taldearen parte hartzea deitoratzea helburu zutenen artean, baina 5 soilik jaso dute zigor ekonomikoaren jakinarazpena. Horren ondorioz, eman buelta errepresioari kanpaina jarri dute martxan, herritarrek isunak ordaintzen lagun diezaieten. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 19ko albistegira. Franco hil zenaren 50. urteurrena izango da bihar azaroaren 20an. Ohean eta gaixo zendu zen diktadorea, baina zer gertatu zen aurreko hilabeteetan. Hauxe da gure berri emaile Xabi Alok aztertu duena. Francoren diktadurako urteak garailatzak izan ziren Euskal Herrian eta diktadorea ia aurreko hilabeteak ere ez ziren izan bereziki errazak. 1975ko martxoaren 30ean ospatu zen urte hartako aberri eguna, Gernikan, baina polizia indarrez soldartu zitzaien bertaratutakoei eta tentsio politiko eta sozialaren hazkundea mozteko aleginetan salbuespen egoera ezarri zuen Francoren gobernuak apirilaren 25ean Bizkaian eta Gipuzkoan. Horren ondorioz, errepresioa areagotu egin zen eta tortura sistematikoak eragin zituzten. Gainera mugimendu politikoetan poliziaren lehenengo infiltrazioak gauzatu ziren. Errepresioak ez zuen goia jo eta gerra kontseiluek jarraitu egin zuten. 1975ko irailean Txiki eta Otaegi fusilatu zituzten. Ángel Otaegi Etxeberria. Juan Paredes Manotas. Eta hurrengo egunetan, 3. greba orokorra eman zen, baita frankismoaren aurkako manifestazioak ere Europako zenbait hiritan. Urriaren lehenengoan Juan Carlos errege izango zenak, orduan printze, Francorekin batera agertu zen Madrilen, eta ordurako Franco diktadorea gaixorik zegoela bolo-bolo zebilen. Eskuin muturreko terrorismoak Iñaki Etxabe erail zuen kanpazarren diktadorearen osasun egoerak okerrera egiten zuen bitartean. Urriaren 30ean Juan Carlos Printzeak Espainiako agintaritza hartu zuen behin-behinean diktadorearen akabera heltzear zegoen seinale. Eta hala izan zen, hainbat ospitaleratzeren ostean, Españoles, Franco ha muerto. Azaroaren 20ean hil zen, eta handik bi egunera, Juan Carlos lehenengoa errege karguaz jabetu zen. Gasteizen udala karreragune berri bat irekiko du Azaramaga auzoan kalean bizi diren pertsonentzako neguko baliabide gisa. Udalak jakinarazi du instalazioa behin-behinean jarriko duela martxan. Kalean bizi diren lagunentzat harreragune berri bat zabalduko dute Gasteizko Zaramaga auzoan. Udalak jakinarazi du neguan behin-behinean eskuragarri egotea aurreikusten dutela.
Hala oinarrizko egokitzapenak egin ostean espazioak 24 plaza berri eskainiko ditu. Hauek aurretik zeuden 40 tokiei gehituko zaizkie. Azaldu dutenez, zerbitzua temperatura baxuak, elurra edo bestelako eguraldi txarra ematen denean aktibatuko dute. Era berean, Lutxo Roierok gizarte politiketako zinegotziak ohartarazi du beste baliabide batzuren bila jarraitzen dutela, negu honetan plaza gehiago eskaintzeko aukera izateko. Zenbait leku ikertu ondoren, udalak Zaramaga auzoko Santa Isabel Haurreskola zaharrean irekitzea erabaki du. Negua igaro ondoren, lokala berritzeko asmoa dutela azaldu dute. Zerbitzua modu egonkorrean eta prestazio handiagoekin eskuragarri egon dadin. Hala ere, 2026ko amaieran martxan jartzea aurre ikusten dute. Asteazken honetan aurkeztu dute Donostiako Antzokizarrean AEK Korrikako bigarren kultur sorkuntza bekako irabazlearen obra, Kaka antzezlana. Duela egun batzuk gauzatu zuten aurre estrainaldia eta bertan izan zen gure berriemaile Udane Arbeo. Korrika AEKaren bigarren sorkuntza beka Kaka antzezlanak irabazi du. Hilaren 19an asteazkenean Donostian estreinatuko da eta aurre estreinaldira gonbidatu gaituzte hedabideak. Xanti Agirrezabala eta Erika Olaizola aktorekin egoteko aukera izan dugu. Kaka antzezlana Erika eta Bileok ekoiztutako antzezlana da. Duela 2 urte irabazi genuen Korrika kultura sormen beka eta hoxe irudi argi eta garbi batekin hasi ginen, herriko plazan kakamokordo bat agertu da, eta horren inguruen sortu du, thriller komiko enderredozko antzezlan hau. Guretik atea dien gure espektakulo propiotan, bai daula beti humoriekin konexio hori, motibatze gaitu ere bai, humori eitiek, euskeraz egitiek, baita ere euskeraz. Bueno, hor gabitz, harrapatza gaituzu gaina reflexio punto interesgarri baten ze, Karo, askotan emate humoriek funtzionatzeko euskeraz, dala euskera tramposo bat, aldegile erdera struktura horietan basautakue, erderaz ere erabiltzeitugu espresio batzuk, baina euskera zaigea, baina gero funtzionatzen beretan erderazko espresio da, eta bagaude hor puntu hortan, orduan badakeu motivazio pertsonal bat egiteko, indagatzen jarraitzeko euskeraz, humorie, baina euskera utxien bezala, euskera jatorrien, zer da euskera jatorra bastakit, baina bai... Lan handi egin da antzezlan honetan testuekin. Gure abiapuntuaren nahi genuen izatea testu bat eukitzieia, gidoi eukitzi, orduan gidoi gintzan nahitu ginen aurretiken Kepa Errasti eta Hirurok. Eta bai, autu horiek hartu ditugu, eta horrekin muturreaino ungea. Eta gero ja hasi ginen Aino Aierbe eta Mikel Askurainekin entxegu fasien, baina testu horrekin, eta gaur arte. Ni pixka vulnerabilidadien bai sentitzen naiz. Guretzako prozesua aspaldi hasi izan da. Denbora asko gaude honekin, beretanko bazuluen, aktoriekin parteka aurretiken ere fase luze bat indeu elkarrekin, onja aktoriekin, onja lantalde osukin, ja gehitzen dijo eta ontxe gaude puntu hortan, onja publikuen elementu ez hartukoan, eta bain proba berde, ber zer dan Kaka baita ere, beretan jendikin probatzen zunin, da esperientzia horrek emango igu ere bai, deskubriarazti ez zer dan Kaka ere. Bai, gertatzea hori ez, antzezlana gu barrun gaude baita ere, eta antzezlana bea ez ezagun bat. Ez ezagun eda hasieran ez, eta gero aztezea ezautzen eta harreman hori sortzen antzezlanakin beakin, orduan pixke fase hortara iristen nahi, antzezlana ezautzen nahi geha, eta azkenen saio hauetan ja igala pixkanaka gure sentitzen ez, zer da hau, eta eskerrak kanpotik bidelagun onak eukitugun, Espe Lopez egon da estena zuzentzen, kanpotik berrezku dalako bat emateotik hor kanpuen ez, eta gu konfiantza oso espekin eta oso eskertuta, sekulako profesionala dalako eta hola xein dugu gure ekipue. Asteazken honetan aurkeztu dute Durangoko azokako 60. edizioaren egitaraua. 1000 nobedade baina gehiago izango dira ikusgai 285 erakusmaitan eta 273 ekitaldi ere eskainiko dituzte. Gainera, hainbat berrikuntza izango dira edizio honetan, tartean Berbagailua podcasten plaza.
Durangoko azokak asteazken honetan aurkeztu du jaialdiaren egitaraua. Abenduaren 5etik 8ira landako gunean 285 erakusmai izango dira, eta hoietan 1026 kultur berrikuntza egongo dira salgai. Tartean liburuak, musika ekoizpenak, aldizkariak eta audioliburuak. Durangoko azokaren edizio honetan, gainera, bigune berri egongo dira. Berbagailua, podcasten plaza izango dena, eta atartea, arte ederrena. Berrikuntzen artean gaueko egitaraua nabarmentzen da. Izan ere, aurten azokak berau berreskuratuko du. Hain zuzen ere, saltokia itxi ostean kontzertuak egingo dituzte. Esaterako, abenduaren 5ean Lukiek eta SSSek hartuko dute oholtza. 6ean Mirua eta Naskerrek eta 7ean Gaua filmaren emanaldia egongo da, eta bertan izango da zuzendaria, Paul Urkijo. Bestalde, azokako arduradunek egitarauko hainbat ekitaldi azpimarratu dituzte asteazken honetako agerraldian. Ahotsenean egingo diren 59 liburu aurkezpen eta 34 kontzertuak, Jone Batzuetan filmaren emanaldia eta Piztiak telesaiaren estreinaldia. Eta abenduaren 8ean Jose Arzumendi omentzeko ekitaldia. Iragarri dutenez, Palestinar herriaren kontrako genozidioa salatzeko geldialdi eta elkarretaratze kulturala egingo dute abenduaren 7ean. Hurrengo egunean, hilak 8 itxiko ditu ateak azokak, arratsaldeko 6etan. Arduradunek bertaratu nahi duten hoiei garraio publikoa erabiltzeko gomendioa luzatu diete. Musikariak Palestinarekin plataformaren parte diren 162 taldek Spotify utzi dutela jakinarazi dute astearte honetan Iruñan eginiko agerraldian. Plataformako buruzagi batek Israelgo armagintzan dabilen enpresa batean 700 milioi euro inbertitu izan dute erabakia hartzeko izpide. Musikariak Palestinarekin egitasmoarekin bat egin dute 162 musika taldek, eta horren bestez Spotify utzi dute. Izan ere, ekimenak aspaldi salatu du Spotify eta Israelgo teknologia militarren arteko lotura. Zehazki, plataformako buruak 700 milioi euro inguruko inbertsio egin dio Israelgo zenbait enpresarekin harreman zuzena duen armagintza enpresa bati. Gauzak horrela, abuztuan ekin zioten musikal plataformaren kontrako mugimendua saretzeari eta boikota egitera bultzatzeari. Orotara, astearte honetan egin duten agerraldian jakinarazi dutenez, 650 musikari inguruk Spotify utzi dute. Horien artean daude besteak beste, Nasker, Fermin Muguruza, Inés Osinaga, Juancho Arakama, Maruxak eta Negu Gorriak. Hori gutxiez eta musikariak Palestinarekin taldeko kideek azaldu dute, aurrerantzean are eta musikari gehiagok bat egingo dutela boikotarekin. Era berean, ohartarazi dute egitasmoaren helburua ez dela Spotify plataforma utzi nahi ez duen horiek seinalatzea. Agerraldian, Aierta Alberdi musikariak argi utzi du ez dagoela baldintzarik Spotifyren kontrako gerra ekonomiko baterako, baina bere iritziz, musika plataformaren inbertsio milioidunak mediatikoki izandako oihartzuna aukera izan daiteke euskal gizartean sionismoaren kontrako politizazioan sakontzeko eta kaleko antolakuntzara dei egiteko. Bide batez, entzulei ere Spotifyri boikota egiteko deia luzatu diete. Aktualitateak aurrera dirau eta gaurkoan ere azken garaietako gai esanguratsuenei eutsiko diegu. Etxebizitza, euskara, aurrekontuak edo Franko hiltzenaren 50. urteurrena besteak beste. Eta horretarako, Amaikako platora gonbidatu dugu Arkaitz Rodriguez, EH Bilduko ekintza politikorako idazkaria. Arratsaldeon. Mila esker gonbidapen hona hartu izanagatik. Kaixo. Bueno, hasteko gaur goizeko gai bati eutsiko dugu, izan ere mozio bat aurkeztuko du EH Bilduk edo aurkeztu duzueia Durangoko udalean, Carlos García, PPko zinegotziak pasaren azaroaren 6an okerrez banago, sare sozialetan plazaratutako hitzen inguruan, ez da? Bai, bueno, persona horrek, PPko zinegotzi horrek esan zuen sare sozialetan, bat Arnaldo Otegi, EH Bilduko idazkari nagusia terrorista bat dela, esan zuen ere EH Bilduk nolabait nazismoaren parekoa dela, eta esan zuen bukatzeko bada EH Bildu legez kanporatu beharko litzatekeela. Guretzako adierazpen horiek zeharo onartezinak dira eta uste dugu marragorri argia egin beharra dagoela halako adierazpenen eta halako jarreren aurrean, ez? Gehiago esango dut, guk uste dugu testuinguru honetan PP, ez, interlokutore zilegi, ez, moduan
konsideratzeak, edo PPrekin akordioak egiteak, azkenean dakarrena dela halako adierazpenak zuritzeak. Begira, Alderdi Popular hau da, Carlos García honek egin duen bezalaxe, EH Bilduren legez kanporatzea eskatzen duena. Alderdi Popular hau da, Frankoren eta frankisten oinorde on moduan jokatzen duena. Eta hau ez diot nik, hau Aitor Estebanek esan zuen joan den udan. Alderdi Popular hau da, bide batez, euskeraren kontrako gurutzada bat jorratzen ari dena. Hau ere, Aitor Estebanek esan zuen, ez nik. Alderdi Popular hau da, Pedro Sánchez kartzelan sartu beharra dagoela esaten duena. Hau, kasu honetan, enekontu ezak esan du behin baino gehiagotan, ez? Eta Alderdi Popular hau da, azken batean, bada Espainia erdian, Voxen eskutik agintzen ari dena. Berriro diot, gure ustez behintzat, halako jarrera, jokabide eta esanei marra gorria jarri behar zaie, baina horretaz haratago, garbi utzi behar da, herri honetan, eta are gutxiago baldintza hauetan eta testuinguru honetan, ez dela zilegi Alderdi Popular horrekin akordioak egin nahi izatea, edota Alderdi Popular horrekin tratuan aritzea, horrek dakarrena delako berau zuritzea, eta berau zuritzearekin bere agenda hori ere nolabait normalizatzea, eta bere agenda horri, eskubideen eta askatasunen kontrakoa den agenda horri, alfombra gorria jartzea. Oraintxe astelehen honetan hasi ditu Eusko Jaurlaritzak EAeko 2026ko aurrekontuen negoziazioak. Ze nolako balorazioa egiten duzu ez ere astelehenean bildu zineten Noeldan Ju Ogasun sailburuarekin, ze nolako balorazioa egiten duzu bilera horren inguruan? Bueno, guk proposamen argi bat egin dugu aurrekontoi dagokienean, eta da, proposatu duguna da, etxebizitza arazoa 10 urtetan konpontzea. Eta etxebizitza larrialdi hori 10 urtetan konpontzea ahalezko egingo luketen neurriak dira mahai gainean jarri ditugunak. Zer balorazio egiten dugun? Bada, uste dugu ez dagoela interes handiegirik. Nolabait, EH Bilduren gisa, edo EH Bildurekin gisa horretako akordio bat egitearekin. Ez dagoela interes handiegirik, beraz, etxebizitza larrialdiari, benetako konponbidea ematearekin. Kontrara, sumatzen ari garena da, badagoela interes bat, akaso, PPrekin egiteko akordioak. Eta berriro diot, hori guri oso larria iruditzen zaigu. Are gehiago, aipagai dugun testuinguru honetan. Azken batean, horren ondorioz, ez duelako EH Bildu galtzen. Horren ondorioz galtzen du herri honek eta gizarte honek. Horrek ekarriko lukeelako, batetik esan dut, PPek ordezkatzen duen agenda erreakzionario eta involuzionista horren nolabait zuritzea, normalizazioa, eta horrek ekarriko lukeelako aldi berean, bada oraingo honetan ere galtzea aukera, herri honek, une honetan, gizarte honek, une honetan dituen beharrei benetan erantzuna emango lioketen politika publikoak edota aurrekontu batzuk izateko, ez. Aipatu duzu, Alderdi Popularra eskuineko alderdi ez, ultraeskuinerare bira egiten ari dela, eta zuek ezkertiarrak eta subiranista zareten enean, ez dela batera ezina. Hortik eutxita duela pare bat aste hemen izan genuen Ander Goiatxe Euskal Herriko Kontseilu Sozialistako kidea, eta EH Bilduri eskuinerako bira egin izana egotizien. Ikus ezagun zuei buruz esan zuena. Uste dugu, Ezker Abertzaleak nolabaiteko hausnarketa bat egin zuela duela urte batzuk, zela bizi dugun kontestu guzti honetan, zentrora edo eskuinerazko biraketa bat egin beharra zegoela. Hori adierazi da, PSOErekin egin dituzten akordio guztietan, bere gobernuen giltzarri bilakatzera arte, beraien agenda ekonomikoa patronalarekin adosterako orduan, poliziaren normalizazioa gauzatzerako orduan. Gure existentziak berak, zalantzan jartzen duena, jendearen aurrean, Ezker Abertzaleak egin duen hausnarketa hori. Hau da, egungo kontestuan, eskuinera edo zentrora biraketa hori egin behar denaren hausnarketa hori, ez? Ez dakit, honi zer diozun adierazpenea goi buruz esateko? Begira, gure ustez behintzat, ezkerra ez zen sortu diskurso autorreferentzialak egiteko. Ezkerra ez zen sortu betiereko kontrabotere izateko.
ezkerra ez den sortu, konfort politiko-ideologikoko eremu batean gotortzeko. Eta ezkerra ez zen sortu, ezkerreko bestelako indar politiko batzuk etxaitzat hartzeko. Guk oso garbi daukagun zerbait da. Horrekin batera, guk oso garbi daukagu, herri honetan, klase borroka, borroka feminista, borroka ekologista, eta gainerako borroka eraldatzaile edo askatzaile guztiak nazio askapenetik pasatzen direla. Batetik gurea zanpatutako, ukatutako, zatitutako nazio bat delako. Bestetik guk burujabetza, estatu propio bat behar dugulako, aipatu borroka eraldatzaile, emantzipatzaile, askatzaile hori guztiak azken muturrera eramateko. Baina azkenik eta bereziki esango nuke, gu ez garelako, frantsesak ez da espainolak ere. Gu euskaldunak gara eta bide batez oso harro gaude. Guzti honi eutxita ere ezinbestean harremana duena, ostegun honetan, bihar 50 urte beteko dira Franco diktadorea hiltzenetik, mende erdi igaro ostean eta Euskal Herrian duen eragina kontutan hartuta, zer nolakoa da eragin hori egun ere azpiegitura politikoetan eta egunerokotasunean zer gelditzen da oraindik egiteke? Askotan esan izan dugu, non eta Franco, erorien haranetik atera zuten eta Gorrubiura eraman zuten, Gauza bat da Franco, erorien haranetik ateratzea eta beste bat frankismoa, instituzioetatik eta estatu aparatuetatik ateratzea edo erauztea, Gure ustez behintzat azken hau da egiteke dagoena, Bestela esan da Franco hiltzen ohean, bide batez, hau esan beharra dago, baina frankismoa ez. Ez zen, nonbait, transizio espainola, deituriko hartan, ez zen frankismoarekin inolako apurketa demokratikorik egin, Bezperako frankistak, biharamunean betiko demokrata bilakatu ziren, Ez zen inolako depuraziorik egin, gorputz polizialetan, judikaturan, Eta horren guztiaren ondorioz, frankismoak eta botere frankista edo elite frankista horiek iraundute, gotortuta, esan bezala, estatu aparatu ezberdinetan, Eta egunero ikusten ditugu, horren inguruko zantzuak, Esaterako, zantzu horiek ageri dira ere, aspaldi honetan, estatu espainolean, une honetan Madrilen den gobernu horren aurka martxan den estatu operazio horretan edo jazarpen horretan, horren atzean ere, noski, indar frankista horien boterea dago, Gure ustez behintzat, zer den egin beharko litzatekena, bada behingoz, Frankorekin eta frankismoaren oinordetzarekin apurtu. Alegia, duela 50 urte egin ez zen apurketa demokratikoa egin. Bestela esan da, egiteke dagoena da, Espainiako estatuaren demokratizazio sakon bat. Egiteke dagoena da, 78ko erregimena gainditzea. Eta estatu horren, esan bezala, demokratizazio sakon bat edo erreforma demokratiko sakon bat. Besteak beste eskatzen duena edo eskatuko lukeena Espainiako estatuaren izaera plurinazionala eta ondorioz estatu horren baitan edo estatu horren zehazkiago menpe gauden herrion eskubide nazionalak onartzea. Bestean aipatu nahi genuke larunbat honetan Bilbon izan den elkartasun futbol partida, gizonezko euskal selekzio eta palestinakoaren artekoa, 51.386 pertsona gerturatu ziren Samamesera. Zer nolako balorazio egiten duzue partida horren inguruan? Oso balorazio positiboa, oso positiboa. Nik uste dute euskal gizartea, gerri honek gol berri bat, sartu zuela Palestinarekiko nolabait elkartasun horretan, bada udan, adibidez, bueltan, Bilbon bertan egin zuen bezalaxe. Eta hori pozteko motiboa dela eta harro egoteko motiboa dela. Gu oso harro gaude herri honetaz eta herri honek erakutsi duen elkartasunaz. Eta oso harro gaude, noski, larun batean, Palestinari elkartasuna agertzeaz haratago,
autoafirmazio nazionaleko ariketa erraldoi bat egin zelako, ez? Larun batean ere garbi adierazi zuelako jende horrek guztiak, ez? Garbi adierazi zuelako herri honek Euskal Herria nazio bat dela, ez? Palestina bezalaxe ukatua, ez? Zatitua eta zanpatua den herri bat, eta Palestinak bezalaxe herri bat, nazio bat, bere buruaren jabe izateko eta zentzu horretan estatu propio eta buru jabe bat izateko eskubide osoa daukana, ez? Gu oso harro eta oso pozik gaude beste behin ere larun batean herri honek erakutsitako jarrerarekin eta mundu osoari, ez, helarazi zion mezu horrekin, ez, eta nolabait isladatu zituen eta agertu zituen balore horiekin guztiekin. Zer nolako garrantzia dauka ofizialtasunaren aldeko aldarri horrek, da Euskal Herriak ordezkaritza ofiziala izateak kirol munduan? Nik esango nuke garrantzia ikaragarria, ez? Eta arrazoia da ordezkaritza ofizial hori, ez, aitortua duten eta gauzatzeko aukera duten estatuek ez diotela horri uko egiten, ez? Beraz, zerbaitegatik izango da, ez? Begira, berriro diot, Euskal Herria ez da inor baino gehiago, baino ez da inor baino gutxiago ere, eta gainerako munduko herri guztiek bezalaxe eskubide osoa dauka bere buruaien jabe izateko, estatu bat izateko, eta alor honetan bada berau ordezkatuko duten selekzio nazional ofizialak izateko, ez? Eta munduko gainerako herriekin lehiatzeko aukera berdintasunean eta aukeran irabazteko, zergatik ez? Partida horretan ere herri gelditu zelako aukera izango bagenu, aukera emango baligute, edo aukera hori irabaziko bagenu, ziurrenera oso selekzio lehiakorrak izango genituzkeela. Euskararen inguruan ere hitz egin genuke, elkarrizketa amaitu aurretik. Aipatu duzu elkarrizketaren hasieran izendatu berri den Arartekoa, EAJak eta PSek PPrekin adostutakoa, Mikel Manzisidor. Hori izan da ere zer esana Euskara etzekiela, gero EAJatik esan dute Euskaraz adierazpenak emandakoa dela. Ez dakit zentzua duen 2025ean oraindik ere gobernuekin edo erakundekin lotutako karguetan Euskararen ezagutza falta horrekin bueltan aritze horrek? Ez dauka. Zentzurik edo bederen ez luke zentzurik eduki behar. Guretzako oso larria da, oso larria, eta errespetu falta handixamar bat ere bai, esan nahi dute euskal hiztunekiko, ez? Noiz eta testu inguru honetan, noiz eta euskara, ez? Ziurrenik aspaldi honetan, ez? Izandako, jazarpen eta erauntzi, judizial, involutiborik handienaren biktima izaten ari den, izendatu nahi izatea, PPren eskutik, Ararteko bat, ez daukana, beharko lukeen euskara maila, ez? Hemen, PNV polemizatu nahi izan duelako, guk esan dugulako ez dela euskalduna, eta esan duelako, euskaldun berria dela, eta guk euskaldun berriak baztertzen ote ditugun, ez begira, inondik inora, hori beste gauza bat da. Guk esan duguna da, Ararteko honek ez daukala kargu horrek, instituzio horrek eskatzen duen euskara maila. Begira, Manzisidorren beraren LinkedIna begiratu besterik ez dago. Irakurtzeko zer esaten duen hor bere euskara mailaren inguruan. Eta esaten du, kapazidad basika limitada. Gure ustez behintzat, ez Ararteko izateko, baina ez herri honetako instituzio ezberdinetako nolabait arduretarako ere, ez litzateke izendatu behar persona bat, ez daukana berriro diot, beharko lukeen euskararen ezagutza eta erabileraren gaineko nolabait kontrola, ez? Errespetu falta bat iruditzen zaigu, zeren eta nola hartatu behar ditu Manzisidorrek, Ararteko horrek euskal hiztunak. Ez bada gai, elkarrizketa normalizatu bat hizkuntza horretan mantentzeko. Gaiaz luze hitz egiten jarraitu genezake, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Arkaitz Rodriguez, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Mila esker.
Gaurkoan, Anariren txikizio hau den abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Belainotan mendilarretan zurdaluzeak aize kontra 10.000 urte dela sitako trostari jarraitzen taupada errenak eta atemporalak sortzen dituzu arata ona. Arata ona txarrantxetako arantzartean utzi di